Ezin izan dio tentazioari utzi eta izue kanpainari bizigarri pixka bat emateko bazen ze Spider-Man pantalla handira eta euskaraz oraingoan ere zaizue euskarazko legeen faltan zinemaren euskarazko legea edo zinemaren legea Euskal Herrirako ezagin nola adirazi firma botatzeko aukera daukazu pantallak euskaraz.eusen patata jatari utzi mesedez naroa. Eta bai, euskararen alde eta kanpainan zetakeko nola zen mutil kankailu hau Pello Reparaz lehendakaritzarako akaso? Aizue, ez dakite ezagutzen duzuen, baina Podemos alduk badu Eusko Legebiltzarrean, Euskal Parlamentu goren horretan arduradun bat eta txioa ezabatu badu ere, ene bada zenolako mezua, senpereko urak gora zetozen egun berean, ez kontzertatuak, ikastolei segituen etorriko zaizkie diru laguntzak uholde txiki bat arteko, ene bada nola esan leike hau hauteskunde kanpainan bete-betean, deskonfiantza ez dizuera egiten zuei? Eta bai, herri urratsen kanpaina ez dakigu, baina euskararen aldeko aldarria eta bozkak euskara herria jaia eta borroka, bueno, ez dakigu. Hauteskunde kanpaina heldu da. Eta Quillo. Una campaña que arranca con la irrupción de Afrika abizena ere aldatu beharko diogu ze Nevada nola dagoen kanpaina jaun Andreok. Porque también en política hay abejas y avispas. Zein ote da, zein hemen dago koska izue. Mujeres al poder. Aizuek gauza hauek ikusita, ez zarete, tekit beldurtzen, naroak patata jatari utziko diozu mesedez? Pero los navarros se quitan las herraduras para bajar a la playa, ¿o qué? Hau izan zen Arnaldo Otegi botatako txistean Nafarrei buruz, Iruñean, hiri buruz agian, hauteskunde kanpainaren hasiera gau miragarri hortan teleberrian zuzenean. Hene bada, ze gehiago daukagu. Mucho carisma que se piense uno que tiene, se vale por sí solo. Hemen garbi dagoena da. Kanpaina aspaldikoa eta eskuin muturretik, baina ez du erdialdera gerturatzen, batzutan ezkerrera helduz ere, Euskaldunen eta ikurrinaren aurka ze fobia diguten. Eskerrake Martin Zabaletari, garai hartan ez zioten hainbeste egur eman zebe, ez dela begira gertatu den triatloi txapelketan. Eta bai, doinu hauek segidan dituzue, ez da Jose Mujika, Josetxo da. Campeón del mundo, representando a España, Jose Mujika! Eta bai, arazo txiki bat dute, Ibizan, nolalik ikurrina bat ziurre Sestaoko futbol taldeko ikurra aterata ez zuela arazorik izango. ¡Apa, Josetxo! Josetxo eta ikurrinari teinka kete teinka. ¡Apa, Josetxo! Baina domina jasota izu badakizue bertako alkateak, hiri horretako arduradun instituzional gorenak ez ziola eskua eman ere. ¡Apa, Josetxo! Eta gauzak honela, ikurrina munduko triatloi txapeldunak ateratzea onartezina, baina izue lasai, futbol zelaietako larretara salto egin bezate eskuin muturreko zaletuek Kataluniarrak lepotik heldu nahi dituztela, oso gauza normala da. Lo que no queríamos ver, y es que los ultras adquirieran un protagonismo que no deben tener nunca, ha terminado por pasar.
patatak bukatu ditu naroak aprobetxatuko dugu. Aizue, Oiana Azkorrei beitean, nik behintzat teleberrian ez nuen askorik ikusi, akaso veteranuetan aurrena iritsi zelako edo ikurren bat, ikurrinaz gainera Euskal Herrian ikurrina onartu bai, baina abiadurondiko aurkakorik ez, mesedez. Eta garaikurra ere bai. Ba, holaxe, eta Zegama Aizkorritaz hitz egin dizugun bezalaxe, nola ez aipatu, Eibartarrak lehenengo mailara eskerrak, ez dela ez gorritxoena bakarrik lorpen epikoa, izan ere Eibar aldean emakumezkoek ere sekulako egin dute. Baina sekulakoa egingo dutena Irungo alardean izango da, izan ere aurrenekoz gizonezko bat aterako da kantinera. Hau, ziur naiz, askorako kontua izango dela, eta espero dugu, eta hau mehatxu zuzena da, erabaki hau errespetuz hartzea, ze bestela, parez pare izango baituzue asko eta asko. Zango goratzen naiz, arrebari lapurtzen niola abanikoa, eta jartzen nintzen horrela pasarela egiten, zeren ematen zidaten danborra eta txiribitoa, baina nahiago nuen abanikoa. Ba, alaxe, eta ala bazan eta ez bazan, badakizue hainbat kontu ditugula ikurriñak eta eskuin muturra tartean, eta badatozela 8 edota mamu handiak, eta noski baietz, han maite dugun kanpaina, hauteskundeak, herriko plazan.